Kasko puntatik hoskietaraino so egin nion. Arropa ilunez bestitua zen, eta zapatak zuri-zuriak zeuzkan. Tripa animaliaren itzal beltzez takatuak. Irri gogoa bermatu zitzaidan. Lagunari ukabilka bat eman nion eta hark begirada txar batez geldirik egotera gonbidatu ninduen. Marmaran ninderraion, ez duk hoberik gizon, nioen ironiaren eta ilunduraren latzaren artean erdibitua. Non nago kerouak? Desolazioaren aingeruak etor daitezela. Isildu nintzen. Orduan, Joanesen ahotsaren apaltzeak harrapatu ninduen, haur. Joanes kapatxun konkortu zen lurreraino. Lehen lerroko emazte panpos batek urre eta zilarrezko bere girgileria ozenki inarrosiz, arrosa zimel bat aurtiki zion aurpegira. Hortz irotuak erakutsiz, gizona mila eskerka atera zen tauladatik. Aspertzen ari nintzen. Zigarro baten erretzeko jalgi eta ondoko bi poetak huts egin nituen. Ikusle bilduak trabatuz, lagunak zoaz eraziatzen ninduela, gelan berriz sartu nintzenean, azken poetaren txanda zen, Joanes Katzun, hedonistagoa zen irudiz.